heldu daguna. Ikusi duguna erakusteko prest. Ikasi duguna erakusteko prest. Kontzertuak eskerrak ematen hasiko dugu, lehenik eta behin zuen guztioi, gaur gure lana entzute behartu zarielako, baita ere Eusmendiko telebistako kideei, eta eskerrak baita ere izako arduradunei, beren arreta eta laguntza eman digutelako. Juanjo Abadeak eskerra baten berri emateko eskatu dugu kolokosoren alde berbetik proiektu eta ladi idatzia. Musika entzuterakoan sentitzen dugun atzegina alde solidario bidezan proposamen bat egiten digute. Bermeko Karmeliken kideak. Konponduten proiekturako mesede eta laguntza izan bezan. Kolokoso deitzen den herrera joaten direktore Goreska gazteak ikasten, baina erbetariko batzuk hau geratzen dira eta laguntza bari. Bestalde etxetara duteko ere laguntza behar dute. Guzti horrek aurrera emateko eskatzen dute laguntza. Itzeko partea egizan daukazuetoki bat izteko laguntza nahi baduzu. Erligioso eta bastarrak izenean, esker zure bihotzen agatik. Eta kontzertuari dugu dugu. Kontzertuari ezpatalantzaren sortzeko jarri diote izena. Tituluak dion moduan Euskal Herrigoi eginiko menaldia izan da. Euskaldunok oso barneatuta daukagu zenarrikoa dira, eta errotuta gatezten. Eta teoriozko daude bere jatorriari buruz, baina argi daukaguna da herriak eta herritismutakoa dirala eta jarraimena badutela. 7 melodia hori aukeratu dituzte, 4 sortziko eta 3 ezpatalantza. Entzungo ditugun melodia musikariak, euskaldunak eta batzuk berriotarranak ere badiak. Esan behar dugu, Kankikabara taldearen helburuetan badela euskal ondarea berreskuratu eta plazaratzea. Eta horren adibide urteetan jaso eta plazaratu dituzten euskal musikagileen obrak errepertorioan, ahaztu gabe berriotar musikagileen. Eta repertorioak inazita, lehena Jose Antonio Egiarena da. 1995 urtean sortutakoa Santa Cecili egunaren bezperan. Sortzikoa da eta bere izena baserriaren horretzen da. Bigarren melodian, ustera, ezpatalantza bat da, eta badu berezitasuna albokarako idatzita dagoen bakarrenetakoa da. Eta egila Oskorri taldeak idatzi zuen, bere repertoriorako. Horre bietik, hasierako dugu kontzertu hori. Kankikabara talde. Txalo.
Bermeoko herrian eman den txistularirik onenetakoren sortzikoa. Eusebio Larrinaga txistulariarena. Larrinaga txistulariena indazen Eusebio. Bere bilobari estimizioan sortzikoa, eta izena Aintzanekoak. Laugarrena, mende berri honen hasiera bildutakoa. Kankinkabara taldeak eskuratutako aintzinako kulturria. Arrantzaleen banakoa estatuatza. Hau txalapartaz lagunota entzuko. Eta bosgarrena, guztiontzako ezagun egingo zaigun sortzikoa. Ezina astu bilute ditu.
Oso ondo joana, joder. Eta azkena, Otxandio sortzikoa. Hau ere, Gabina Txastengarien aitarena, Eusebio Labinagarena. Zergatik aukeratu dute hau? Beura diote baterik oso polita delako, eta estetik orain gutxi enteratu didalako Eusebio jabiotzez Otxandio ara ez da. Horregatik jarri zuen izen Otxandio. Naiz eta gero berbion bizi. Besterik ez. Eskerrik asko, kontzertua
Ah, bueno, vale. Este va, bai, hombre. Bueno, danok kantateko, bai. Alboko herri zenora, arbola santue omen daula, danok kantateko. Estos que visten como nosotros eran azkena, ez dakit goizterik. Betikoa. Ba. Ba, bi.